Begi beltzoiek amaiguten biztira, tximesta bat txindokitik itxasabel erdira. Izena eta apellidu nola dituzuzuk? Ni Isidro Amondarain Bai. Orgezabal. Eta noiz jaiotakoa zea? Ni 3 de septiembre Bai. de 1930. Ara. Eta non jaiotakoa zea? Lehorretako esnaola, basarrin, esnaola arbekoa. Ondo. Zu gari lanakin akordatzea, gari itxan zaneko lanakin? Bai. Laian, ibiltze ginen, lau basarri, lau bizitza die, esnaolak eta hirutakok, alkarrena juntatu eta batean etxe batekok, gero bestekok eta etxe zen laian. Laian da gu atzeti atxurren. Eta gero haitezan nahi bitzezan, behiekin arrea pasatzen ziren. Eta gari eta tartean etxezan, hilara batzuk, etxezan. Azaron. Eta laia lana gorra da laia? Bai, laia gorra da, indarra behar duane, laiak sartu, gero atzea golpe bat jo, eta aurreatu laiak beran, eta buelta eman. Eta aldiko zenbait laun ibiltzen ziren laian? Zenbait? Segun zenbat ziren, bost balin mazien, Navarra pasatzen zen. Navarra izeneko zea bat, hola, bera espata bezala, pasatzen zen behiekin, eta zenbat laun juntatu ez zuen laiako, askotan lau ezkeo egite zen, lau launek, bost, sei, zazpi laun, hor. Normalen, bostozoi izaten ziren. Eta zu haituta azare laia lanen zu? Ni orduan nintzen, gutxi haitu nintzen, ni oso gutxi. Piskatola haitu zen, baina gutxi. Gure aurreko ibiltzen ziren. Gero guia, dozena bat urte ginuneako, hasi zan, bera mazarrin bazan, Loiola mazarrin, irikin, jute zan, terren egonenak itxe zituen arrek, eta gainako, orduan gara hartan gari asko itxe zan, da hartuare bai, da behiek egotezen gero, jana neurrin zuela, egin gutxi ematen zuen, orduan behiek, soro ibiltzen ziren da, familia hondik, gure amarren zenide, datxetama, amabilaun, da, anaizarrena, hasi zan, papeleran, 14 urtekin, biharrena, ahotsegin, hirugarrena arreba zan, da, hue, 16 bat urte zitula, tolosa gontzan, neskame. Ni 14 urte ite, kumplitxo baino lehenago, 14 urte ite nitzun urtean, nire tolosa amorro egon nintzen. Tolosa iturraldea. Da, pasan urte bete. Eta zelan ikezen duen morroi bezala? Morroi bezala, orduan, etxezan, Ibainezei esneak hartzen ziren, da soro zelai ez ezken iturraldek, mataratik behera dago iturralde.
Gero guain ez dazke zelaiaik, guain gutxi dake, baina zelaiaik eta handio belarra haman, da gero horbelare garaiaitan bildut ezan, baso guzti garbitzen ziren, basari guztietan. Dena horbelera eta garoa, ezagena garoare baita, da bildu, da gero antxe, lana eta lana, da urteko jondala zeirun besta. Ara. Da hue, atxezanak obratu. Ara. Da behin eman zinei atxezana duru bat, etxea etorri alban trena patzeko, huiz izan da nire paga guzien, nire morakoa, etxekoa. Ara. Dana dala, emakumak laian ikia zuen, emakumak laian. Bai, batzuk sasoi xamarreko zienak, eitxe zuen bai. Ara. Zenbait urte, egon zinen Morroi, Tolosan? Urte bete. Dago etorri nintzen etxea, eta etxen danatzako zaik etxeon, eta gero etorri nintzen hemen Balearrina, Morroi. Lehorretakoa nahi ni, da Balearrina. Horko motrizarrena eskundu intzan, bi basaritz eskuen, alazko oine, eta ordezkoa ni Morroi horrea berriz. Hor terreno asko zehon, da bi Morroi jote ginen, horria 1500 pesta. Ara. Honala, beste urte bete ginen hor. Eta hortxe, horbela bildu, neguko lan hori izatezan. Horbela bildu, eta gero zima horrek eta lan hori behi egon da, goizero esnekin, honea, letxero etortzeza herrieño, goien etzan karretera ikordun, eta karri baltzen du, mando horneo, basto horneo, esnea. Da, gero hemen maestrat bizi izan, da apaiza, airi esnea, gu ikasten ginen. Gero jaietan, etorri hartzen du, mezata. Eta gero bezpeata. Da, bezpeata amonazion zaharra, hemen. Eta esan zein, Isidro, ne ordez hungan zineke bezperata. Hungoz nahiz guztua hungo nahiz. Eta bialtze zein, 3 euro osatu, behin erizkion dana gaztatzen. 3 euro gehin, lehen guztua atortzen izen. Bai, amona oso hona zan, da ama izaten nion, oain milioden nik aman, diru ematen duna, zuk beti kendu bai, emanez. Ara. Eta bezpeak, nolago gizate ziente, bezpeak? Bezpera, ematen zuen batzuk, jende asko zezan bezpera eta, mesata, orduan, mesata juten zanaik, lehorretan laun bat, bi juten zienak, hemen inorrez, danak mesata, tortzen zien, zarrak eta gaztek eta, dena, eta bezpea eta, oita berroi laun, tortzen ginen bezpea eta, Ara. Da, bezperak izatezan, hoi minituko zea, bezperaik, eta atera eta gero juntatu launek eta hemen ibili, gero inguru berri eta jun, festa zan balima zan da, hola. Ara. Eta gero horti, hasi ziren lehorretan, 3 etxeekin papelerak egin bartzitun, papelerak. Eta etxezan lan askatu zion, zei, konstruktorei, da, baiez, anazen egitzen, da, handi, gero, jubilatu. Arte, arte, gero hori bai, baina arte. Gero jubilatu gero lan asko indenik. Eta zu, onutza Baliarraina etorri zinenen,
Bitarten gari egingo zan, ezta? Garie, Bai. bai, une atorritako ne, bai. Da, handio, zaginik, jo, hasi ziren, Naparrotik hartzen, garie eta hola, baina nik 20 bat urten ditun hartzen gari egitezan. Ara. Gutxiago egitezan gero. Bai, baina, da geho, Tolosan egon itzenen, horroi, ekartzen zuen, Naparrotio, lastoa ekartzen zuen, eta Iturralden zuen garai bateko kotxera. Kotxera bakizu zer dan? Zer da, kotxera? Kotxera da, hola, zeak ziren, beste zeak ez zionen, urrutitik zetorren jendea, gelditzeko, zea bat, lokal bat, hoi Tolosan bat zeon, eta hemen beste kotxera ez dakit, urrungoan nun egongo zan ez dakit. Garai baten, kotxekin baino lehenago, zanen, zaldikin da, karrokin da etortzen zen garaien, gordetzeko, gauean pasatzeko, edo 200 edo, lo que sea. Gero, ekartzen zuen, Naparrotio, lastoa. Lastoa artean ekartzen zuen, Irine. Tolosako panaderok, handio zertzen ziren. Jute ziren, eta Irine gero han gorde, eta 2 aldiz eo, 3 aldiz izan ziren, gorda zebilek, miatzen, zitan bat izan da. Ez zuen ezerri bilagu. Kafeare gorde eta eukitzen gendu, belarretan zuluain aurrea, goiko gambaran, da azartu, da ibili zen, gorra zebilek, baten bat zitau zeion ordune. Gorra zebilegan ibili zen, sartzen da, belarretan da, baina aurre sartuta duen, da zuen bilau. Zuen bilatzen. Da, hola biltzen zen, orduan garaiaitan, herrialdea, anoetan, arkizan, oik ez zuen, kaminoik. Oidan ahazto gine etortzen zen Tolosa, egunero, esneekin, da trataukin. Ara. Eta zer ez, izaskun ere etzan, kaminoik. Dango amona fedik keharri zomen, da, baina behatza juten, nahi behatzen zen, goizeko 6etan gauza bereinkatzea eta Tolosa, amorotzea, o izaskunea, goizeko 6etako mesata. Behar fedea, baina ni bialdu. Eta garai hartan, gaztainare jango zen duen gaztainea? Gaztaina asko izate zan. Gaztaina asko, gaztaina ziren, gure itxen, 2 gaztainari handik. Eta gero gaitze aldapatu zuen, eta galdu itxe pixkanaka. Eta ze klase izate ziren gaztainak? Gaztainak izate ziren, abali gaztaina izate zan, botatzen zan agakin, iriki baino lehenago. Agakin bota, bildu, da ganbaran jartzen genuen, nola, 20 zentimetro altun, etxen jateko, negu zeako gaztaina, eta beko zuik bakarri zion orduan, eta lahatzetik zintzelika jarri, da moline, da anerre, da gaztaina egunero, eta ziren, erreza hori, bai. Gero, hartua zoituz, errezaioa, negu zin esatezan. Udanan gutxiago, behan du biltzaitzan da, negun. Abaldi gaztaina esan dezu. Bai. Eta beste klaseik balzan, hor? Bai, klase asko ziren,
txakarroa zan. Eta inurri ere bai. Ez dakit, gehiago, klase bazien, 5 bat bazien. Eta txakarroa eta inurri ezer zien? Txakarroa erreta jateko horigoa. Bai, horigoa zan. Da bestek ilunagok. Ara. Eta hoik zer zien, egosita edo erreta jateko? Hoik nola beak eroi, da eroitze zienen, morkotzen neozean, normalen, orduan, zauruek garbiot ezan, da beak erdi aletu gehitzen zien, da, jo, hankakino erdi aletu malimazioan, hankakino jota ale hartu, honenak, da, saltzeko, feria saltzeko. Sakuka ematezan orduan, ordizia. Ara. Bai. Ara. Garie jo, nola jotzezan, gari baten garie? Garie jo. Garie jotzezan, etxe zen, fardo, esatik ginen, baina holako, 20 bat, 15 santimetrotik 20 zentimetroa, da, gari egin behakein, lotu, erdiparen, da geho jartzezan. Ganbaran, jartzezan hola zea bat, taluz bat, da, euskitan euki, erokin, inbertzen du lanoi. Bestela etzon alea botatzen. Ara. Da, iarra zaenen, motikozkora eamaten, da, beste batu bi jotzen. Da, ganbaran, orduan, itxea zaharra, da, txirriko gehiago zen, txirrikoak behien kakakin izte gino zen. Bera, gari ez galtzeko. Ara. Eta makina. Eta gero makinakin joko zan gerogo? Gero hasi ziren makina, bai, ordiniko orduako banitxun, bai, 14 bat urteo. Bai, hemen eosi zuen makina bat, aurrena, hemen gero biharrena eosi zuen hemen gaintzen, da, gero pixkanaga makina eosi zituen. Da, gero pixkanaga garietxe utzi zitzaion, da, han galdu zan. Baina, makinoi botatzen zuen haus bat. Izan hautxe botatzen zuen, da oso lantxarra zan. Han lastoa ari bota eta kendu eta egin oso lantxarra zan. Ara. Ez hautxe egitzela ebiltzen zen jendea. Ara. Gero, zuk 25 urte zenuzkenen, otsail guztie, hilabete guztie pasauzan, elurretan da izotzetan. Ze akordatze ze horrekin? Bueno, hemen, nire denbora guztien egin duen elurri gaundina izan zen, el año 44ko kinta zanean nahi, zaharrena, eta hue Afrikan soldau zehon da, ni Tolosan morroi. Eta Tolosan, karreteran, egin zon, 20 zentimetrotik gorako elurre. Ara? Bai. Eta hemen metro bat gehiago izan. Gehiago zuen alago elurrik. Ara? Bai. Ara? Eta nola moldau zineten, moldau? Hola, Tolosan orduan, bueno, gero, ez dakit, orduan izango zen, han basarrin paren, zera zeon, udentzako pasoa, kantila, han zaku irine sartu eta gordeta, eta haik tope intzuen, da kaminoti, ude, eta, oain, harrapatuko zipa, harrapata, esan inor jun, eta gero udaldea pasazanen ata inotzen zako, eta
ez da bustitzen, irine, zakun dauna. Asala bagari bustitzen zaio. Ara? Gu harrituta hilo ginen, balioko eta bai, baliozu, Ez dututa nola zeren, sakondizien, baina ez dututa nola zeren, ez da ude sartzen barroa. Ara. Demo askore honetu, zateko zehen, egun baten da bin da oitan ez. Ara. Eta zuen gurasok temporai eta kaso jezien temporai? Temporai, gure gurasoko jo, aldameneko gizona zan beti temporakin ebiltze zana. Temporak ituk eta egualdi, hau itimau, olako bentzitzei geot eta hola itse zan beti. Olako aize balin bada, horre bentzitzeik, beste hori balin bada, eguak eta bestela nortek eta hola, hue ibiltze zan, temporako zeak, beti temporakin ibiltze zan. Ara. Bai. Eta asmatzen zon egualdie? Bueno, beak bai ez zuzatu zon, ezakit. Zuen etxen ilargiri kaso jezitzaion ilargiri, batzako eta basoako eta ilargiri? Bai, orduan basarritar guzi bazikien, noiz bota bardan, ze eur. Hilberri, hilberan, eta geho, maiatzeko badare 2 eur. Maiatzeko hilberri bota arduenak. 2 eur klase. Eta zego klase die? Altza da urkie. Ara? Bai. Altza eta urkie, bota zemazu. Maiatzeko hilberri oso hona die. Bai. Ara? Bai, geho mina hontzan lehorretan, da minan dana zatzen zuen altzakin, altza asko zan lehenago, oin ez da hoia gutxi dara. Badare oin, hor, unea bitzek hortan, bararengo ze hortan da, ibaien ondon da, badare. Baina oik botatzen die, gara hortan, bestela, negu, baina ilargiri behidata beti. Materialetako balin bazan, surtako balin bazan ez. Ara. Baina surtako ere, urki eta altza botatzen mazu. Maetxo hilberrin ez dala, usteldu iten die. Ara. Ez du ikiten behar bezala ere. Ara. Eta sagar klasek, ze sagar klase izatezan, garai hartan? Sagar klase asko ziren, abalizarra, errezile, abalizarra geza da, eta errezile gazie, da reinetare gazie, reineta hiru klase, da geho merkaline, bere geza, eta asko zeren, sei o zazpi klase bat zeren, moko soa. Eta zuen etxen sagardoa itezen duen sagardoa? Bai. Goizen tolarea bat zeon. 3 etxetakoa. Eta gero ganbiatu egin zuen, beste etxea. Beste etxean jarri zuen. Gero haik kendu zuela uste, haike. Oain ez duik, sardoik. Zarrake gutxi. Lehen zara asko izate zan. Eta diro asko azte zan, Gure amazan amaina buelta itxezon, Donostia. Ara? Bai. Zarra eta perretxeguk. Perretxeguk ordu nino betzitu biltzen. Ontoketa. Olioik etxeon. Da olioa berdoik. Da guk erropa nahi egin duzen. Zaten zion amak perretxeguk ekarri.
Da, horrean Balarrin aldea eta etorri eta bertxe ubitze egin zen. Eta Donostia. Donostia trenea geho asto gineaman. Eta geho Donostia inibitzen zen, hola, gizon batzuk, estaziotio beretxa eta gauza geha ematen. Bai. Eta ze perretxiku klase izate zien? Perretxiku klasek? Perretxiku klasek, onto beltzak, beltzak, onto batzu die, marroiago, da beste beltzak, da onto gorri ere bai, sisa horik bai, Ibel urdinek, hoizien, orduan, ibiltzen zienak, gero, atea zien, atatzen, guen izena nahi zakorda zen, beste Nikalok, gero hasi zien. Eta Nikaloek ez zon ino jaten hemen orduan. Nikalo etxekien. Ne urun ganaie Bilbao juntzan, garnizero ikasi zon, garnizero zan. Ordizi, da... Emezortzi hilabete... Diru depositotu eta jornala batez. Da geho Donostia juntzan, da handio Bilbao bat, da Bilbaon... Bilbao juntzan, da Bilbao noik jate zituela, da biltzen zien, eta, hoxe, onadi, jateko, da gero, zisak, urdagarriko zisak, oike bai. Hoi asko izaten zen, urdagarriko zisa orduan, saztitan. Eta zein izate zien batzako belartxarrak, batzako belartxar klasek? Barnabasa txarrena, da, Barnabasa, beste, zare, haiena haiena luze itentana, izena nahi zakordatzen. Haiena da, beste, belar batzuk, hazi botatzen zuenak, eta hazi botatzen batzuen geho, kostak ikizizatzen batza, gure etxen batza asko, ezan beti. Baina asko izan ezan, ni jaio nintzen eunen, artizken batez eunez, eta guegan nahiek, pentsatzen zazpi urte, dibentze egin dugen, da arek lauzako behin haman betzikun. Da, lauzako behinaik, eaman, eta paeteko relejue, haikein, eosi, egun hartan, da, oandian, basarrin, antzamentzat, oandian, nengoa. Jope. Aize klasek, ze aize klase izaten dira, aizek? Aizea, beko aizea, gu izate ginen, norte, egoa, eta aldagoia, hoi irue behintzat. Eta usotako zein da aizeik egokina, usotan iteko? Egoa. Egoa gustatzen zaigu usoi. Vale. Perraketa, ganadu bat perrau behar zanen, noa eramatezen duen? Herrin zeon perrazaile bat. Herria, da. Are egutzen zon, perratu, da geho, zezen aguitzen zon. Eta zezenare, behi zuzena jartzen zanen, hantza eaman, da hanbotatzen zitzaion. Beste bat zeon, ikastegietan, pentsutzearen. Da, geho, orduan txerri asko azitzen zan, oliek etzeon, da,
barrunai urdaipuska botatzen mazi zaien, barrunak oso gatatzen ziren, da hiltzen ziren, bitxerri normalen, bitxerri handi, da umeek berriz, saldu hiltzen ziren, txerrik umeek, etxako bertzan hautzi eta saldu. Eta nolako izatezan txerri hiltzeko eune? Nolako izatezan? Txerri hiltzeko, esate zuen egua txarra zala. Norteko aizia zeunen, zati beroa zehaute zala eta oztu inbehar dola, ondo, eta oztu, da gero txotxoak asko ititzen, eta gero anaie nola karnizere ginotezan da, aregi ikasi zon, gatza ematen da, gatzekutxa izatezan, basarritan. Ondo gazitu, gero desguez hau, handi garai batea, da bestela zurrondon igual, aztezan bazatzen, da desguez hau eta jarri eta ondo aguantatzen zuen. Txerrin beharra izan zen orduan. Bai. Basarri hauzitan, azitzen zin orduan txerrikumak. Zuek ardik eukizen duen ardik? Ardi, hola, hiltzeko. Ardi batu, bi hiltzen ziren urtero. Ardi batu, bi, hola, Samieletan da. Jomonde jukin da. Etxeko eta... Eta mondejoen... Artzai asko zan. Bale. Bai. Mondejoen nola ikezan? Mondejo ikezan, ardizegoa, porru asko, eta ardin odola. Esan dezu hartzai asko zala. Bai. Legorreta bertakok, o beste herritakok, nola ez ezan hori? Lehorretan etxe hon hartzaiek. Lehorretan egote ziren, baina egote zan, hementxe hor presa dantokitzen hartzai bat. Garrotxa. Garrotxa izena zon, basarri, urdegin tapota dagoen. Da, hor zeon hartzai bat. Da, gero, zaldi bin, egongo ziren, ez dakit, 6 o 7 hartzai. Horren dainene bai, zeon, da, abatzekitan beste 3, da, hartzai asko zen orduan. Gero, ahibitzen ziren, basarri eta ezte ziren, lehorretare etortzen zen urtero, negur, hartzai bat, bi etortzen ziren, bai. Da, horko basarritan, horri biltzen ziren, basarri jan asko zuen izaten, baina ardik orduan oain bezala zituen etxein kaso iten, hartzaiek pobre ziren orduan. Ogie etxenik jazan, garai hartan ogie? Ogie, bai, jarri zuen, el año 30 jaio genizen di. 36 gerra hasi zan, eta gero razionamentu ematezan. Da, etxen, gari zenduken, basarrikok, da kalekok, kalen hori janbar emarri zate zuen, han emate zuena, hori hola boroil batzu ite zituen, bollo txikik, hola iruatik egin hola kiloa, be zaita guzi, hori ez, txarra oso. Da, orduan geho, lehorretan panaeri bat zeon, bitarten, pestaipare bizi izate ziren, da, gero, estarpelon, 2 emakume jote ziren, hogi egin Donostia. Bai, izkutun. Amate zituen da. Bueno, batzuta arrebatzen batzuen kentzen ziren da. Baina, hogi hola, da, etxen, toki batzutan, bazen, hola, labe koskor batzuk egin da.
Da bestela, erretzen zen duen, ekonomika jarri zan. Ekonomika jarri zan gure itxen, nik 14 urte nitula. Da, haren laben, itxe zan. Da, bitarten, alda mezela, katxarro ematen gino, tapatu eta zeatu eta itxe zan, hobie. Ara. Iturrie, etxeako ude, ze iturrietatik gertzen dut? Txurri, txeti aparte. Txetio guk genduken, 300 metro, 300 metrola. Etxe baino behera etxegon, jaiotze zan. Da, handi amamarri izate zan. Orduan, amakeo, perrara izate ziren, perrara izeneko ontzi batzuk. Hola, ez dakit, bani izemak haitxeko zuen, masiba litro edo. Da, buru jartze zuen, borobil bat, trapukin egin da, erdin bate bare, da. Perrara buru jarri, eta gure beste bizitzan amona bat zion, hare bat eskukin helduare, emate zon, perrarean. Ara. Bai. Ara. Da, geho behiek itzakore etxion udik, eta behieke askatu denak, eta itxurria udiatea. 100 Ara. Eta iturrin izena zein zan? Iturrik izena? Iturrin izena, iturria, esate ginen beti iturriet, iturrie, da. Etzeken, hola. Eta erropa garbitzea, noa jute zien emakumak, erropa garbitzea? Iturria, han lixaputzu zeon, egin da, lixaputzu eta geho harrik, bi harri, aldarri banata, hauntza emate zituen, jaon nauta, etxen jaoia botata, jaoiak kasko ondibitako gizate ziren orduan, da, oain bezala, zeak ezan, jaoi pilaik orduan, kaskoi bakarri ziren, eskutako eta, oitako eta, kuadratu batzuk, da, haikin, da, hantxe, otzen, etxe eman da, zabaldu eta segatzen ziren da, hola izate zen. Orduan jendek izan ibitzen, gantzotzile egita, emakume kulero egita, hango gure beste gabona izate zen. Oain gantzotzileo gamatena zein menditu, emakumek. Nik ez japak beni jantzi, zarre giltzan bere. Laro eta 12 urte giltzan. Jo. Bai. Jo. Eta gero plantxan egia zan, plantxan. Bai, plantxan sugainen behotze zan. Plantxan. Zutan aurre jarri, barruna bezala, barrunare goizen eoste jartze zen duen, beko zun kontra, tximinie, kanpaia izate zen, oi bali bezala, baina ondin, kanpaia ondigua, da, angora, jute zien kek, Zure iritziz, Lehorretatik Baliarraina o Lehorretatik Tolosa euskera kanbia huiten da, o berdin da, euskerea? Bueno, Tolosan gutxi kanbiatzen da oso gutxi. Hitz batzuk esatillo diferentego, baina ez, hemen oso gutxi. Hemen diagazten da, seguran da, horrea, hor gehiago kanbiatzen da. Zaldi behar bai pixkat,
Zaldibidearen pixka kambiatzen da, eta eskaugarri bai izpatzu. Baina Tolosaldean gutxi oso.